astoa eta txakurtxoa. Etxeko jaun batek zeuzkan astoa eta txakurtxoa. Ikusten zuen astoak etxeko jaunak txakurtxoari egiten zizkion palagu eta ile igurtziak. Eta nola altxoan harturik ematen ere zizkion ogibigun eta okela zatitxoak. Eta beretzat ez egoela baizik lasto gogor eta noiz edo berriz eskubete hartoale. Hau zer da, dio abere buru handikoak. Txakurtzar ezertarako ez denak, beharrik egiten ez duenak, hainbeste asko nahi edo estimazio etxeko jaunagandik. Ni berriz, baztertu eta kortaturik beharrean mankatuta, jan gutxirekin. Dakuz, nola txakurtxoak egiten dizkion poskariak. Etxeko jaunaren bularrean aurreko oinak ipinirik. Nola, zaunka eginda, igotzen zion beste batzuetan belaun gainera eta miaskatzen zizkiola eskuak eta aurpegia. Dio beregan. Hobeto hartuko naute ni ere halako poskaria batzuek egiten badizkiot.